Saio hau, Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ezagun Iruñerriko hotzaketa zaratak saioan gaituzue. Arratsaldean zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz? Oso ongi, hementxe berriz ere, gauza pila dauzkagu eskuartean. Gaurkoan gure programaren lehenengo zatia eta gero, bi elkarrizketa eskainiko dizkizuegu. Alde batetik, Iruñako Nafarroako 3 suhiltzaileri egindako elkarrizketa, Greziako iparraldean errefuxiatuei bere laguntza ematen egon direnak. Eta bestetik, zuk egindako beste elkarrizketa bat? Horixe da, beste alde batetik ere, Sare Herri plataformatik Aitor Etxeberriarekin egoteko aukera izanen dugu, xehetasun guztiak emanen dizkigute, izan ere kanpaina berri batean barneatuta daudelako, eta hau ere nahiko interesgarria. Eta horretaz gain ere, Maria, gaurkoan saretik saioa eskainiko dizuegu. Eta hauexek dira gaur iraiak 15ko efemerideak. 2006ko iraiak 15ean Iruñeko San Kristobalen fusilaturiko 203 pertsonen gorpuak identifikatu zituzten. San Kristobaleko gotorlekua Ezkaba mendian kokatuta dago eta 19. mendearen bukaeran eta 20. hasieran eraiki zen. Gaur bezalako egun batean 1935 urtean, Alemania naziak Nurembergko legeak onartu zituen Alemaniar juduei herritartasuna kentzeko eta Alemaniarako bandera esbastikaduna onartzeko. 1926ko iraiaren 15ean ere, Josemiel Iztueta Lazkau Txiki Gipuzkoar bertsolari eta txiste kontalaria jaio zen, Euskal Herria osoko bertsolaririk ezagunenetakoa, bertsolaritza zaharreko eskolakoa, umore handiko gizona eta gai sakonetan ere entzulearengana heltzeko oso abila. Eta efemerideen ondotik beti bezala, Aitziber iturria etorri zaigu. Arratsaldeon, Aitziber. Arratsaldeon. Gaurko lerroburu nagusiak errepasatzera, ezta? Horixe da. Oso ongi. Zer ekarri guz gaurkoan? Hauxe dire gaurko egunak utzizkigun lerroburu nagusiak. Albistekin hasteko, Germán Rodríguezen eta Xironen aurkako pintaketak gaitzetsi ditu Nafarroako gobernuak. Foruzaingoen dimisio eskaerek zigorra izanen ote duten aztertzen ari da Nafarroako gobernua. Osasunbidean ginekologoa kontratatuko ditu abortua bermatzeko. Zuzendaritzan dabiltzan itunpeko irakaslentzako diru saiak kenduko dutela salatu dute. Nafarroako artxiboak gerra zibilari buruzko jatorrizko dokumentuak lehen aldiz erakutsiko ditu. Aitziber iturriarekin titularrak landu eta gero egunkarietako azalak aztertzeko ordua dugu orain. Eta esan bezala gaurko egunkarietako azalak ikusiko ditugu oraingoan, lehenik eta behin Diario de Navarra izanen dugu, ezta, Maria? Hori da, Diario de Navarrako azalean gaurkoan politika kontuak ere, Rita Barbera protagonista. Izan ere, Rita Barberak PP utzi du, baina Valentziako senatari aulkiari gogor eutsiko dio oraindik. Alkate ohia dirua zuritzeagatik akusatu dute, baina ez du afermentua galdu nahi. Argazki nagusian bestela ere, foru polizi bat Uxue Barkos agurtzen agertzen zaigu, eta lerroburuak dioenez, diru murriztea foru polizia talde bati urriak batetik aurrera. Oso ongi, Diario de Navarra alde batera utzita jarrai dezagun Diario de Noticias egunkariarekin, azalean ere Rita Barbera protagonista daukagu gaurkoan, izan ere Rita Barberak PP alderdia utzi egin du, baina senatari privilegio eta soldatari eutsi eginen dio. Talde mistora pasako da hemendik aurrera Rita Barbera eta forudun izaten jarraitu eginen du. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, gaurko Diario de Noticias egunkariko argazki nagusian Gerra Zibilaren arrastoa. Nafarroako artxiboak Gerra Zibileko dokumentu originalen erakusketa bat berriki ireki egin du eta argazki nagusian gizon bat ageri zaigu
Gazteluko plazako irudi bat ikusten, geldialdi militar bat ageri zaigu Gazteluko plaza guztiz hartuta ikus daiteke. Gararen azalean gaurkoan abortuaren gaia protagonista, Iruñak neurriak hartuko ditu osasunbideak abortuari egindako boikotean eta kontzientzia eragozpenak eskubide hori mugatuko ez duela ere gehitu du Dominguez kontseilariak. Bestetik, Dominguezek ere zenbait aukera eman ditu, honen artean ginekologoen kontratazioa bezalako aukera beharrezkoa izango balitz. Argazki nagusian bestela ere, kartzelarako bidean, pistola buruan, asteburuan Kordobako kartzelara joandako hainbat lagunek Guardia Zibilaren partetik larunbat goizaldean errepidean jasandako tratuaren berri eman dute, pistola buruan jarri zioten gidariari eta unelatzak bizi izan zituzten, bai berak eta baita presoen beste senideek ere. Oso ongi, jarrai dezagun orain euskaraz argitaratzen duen egunkari bakarrarekin, berriarekin hain zuzen ere, argazki nagusia eta lerreburu nagusia betetzen dituen irudia aztertuko dugu lehenik eta behin, bertan Salim Muslim, Siriako kurduen PID alderdiko presidentekidea ageri zaigu eta bere adierazpen eta baita argazkia azalera ekarri nahi izan dute. Honelakoxeak dira bere adierazpen hauek, gure jarduera erronka handi bat da ekialde hurbileko pentsaera maskulinoarentzat. Horixe argazki eta lerreburu nagusiari dagokionez, beko aldean argazki batekin lagunduta ere Kantuz plazara, bertsolaritza kontuak ditugu mintzagai, ikusezintasuna galdu dute emakume bertsolariek, hala ere bertso eskoletan ia erdiak dira eta plazetan 5-tik 1. Gema Lasartek gai honen inguruko liburu bat ondu egin du eta aipatutako pertsona hau Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da. Eta Euskal Herria Irratiko agerkariarekin bukatuko dugu gaurkoan ere. Programazio berriaren aurkezpena gaurkoan, astelehenetik aurrera programazio berria, inoiz baina indar gehiagoz, lizentziarekin eta Iruñerri osora indarrez iristen den seinalearekin ekinen dio denboraldi berriari, haren 28 urteko ibilbidean lehendabiziko aldiz. Programazioa bizkortuko dute, albisteak indartuz, osasunaren partidak emanez eta umore saio berria eskainiz. Astelehenean bertan hasiko da denboraldi berria, beraz, animo eta zorte honen mendik gure kideei, ezta? Euskal Herria Irratiko lagunei. Bai. Egunkarietako azalak ikusi ditugu eta oraingoan berehalaxe agendarekin jarraituko dugu. NAK 2016 musika garaikidearen jaialdia irailaren 12-tik 17-ra ospatzen ari da eta gaur irailak 15 ensemble sinkro taldearen aurkezpen kontzertua izango da 8etan, baluarten sarrerak 5 eurotan. Txistua eta gaita entzuteko aukera gaurkoan ere, gaur bertan 6:30 8etara izango da Gaztelu plazan txistu eta gaita dantzaldia. Datorren urtean hobeto antzezlana ikusgai Burlatan, antzerkia euskaraz, Txalo Produkziones konpainiaren eskutik, bihar ostirala 8etan Burlatan. Eta gaur bertan Zentral Cafe antzokian ere, kontzertua izango dugu, rock talde australiar baten eskutik, You Am I dute izena, eta gaur bertan izango da esan bezala, gaueko 9:00. Belkos taldearen kontzertua ere bihar bertan, septiembre diskoaren aurkezpena egingo dute, Burgoen plazan arratsaldeko 8etan, bihar ostirala. Nafarroako komikiaren azoka ere ikusgai, irailaren 7-tik urriak 2 arte, Iruñeko Zitadelan, Iruñeko udalaren eskutik. Dantza integrala eta alduntze ikastaroa, Nora Otxoa de Olza irakaslearen eskutik, Berriozarko gaztegunean izen emateko irailaren 12-tik 16-ra bitarte. Kantamañanas jaialdiaren barnean erakusketa ikusgai,
Uharteko kulturretxean aste honetan bakarrik izango da astelehenetik ostiralera, ostirala beraz azken eguna, erakusketa ikusteko aukera, arratsaldeko 5:00 8:00. Los dueños del viento liburuaren aurkezpena ere gaur bertan izango da, liburu honen aurkezpena, Patxi Irurzunda idazlea bertan egongo da Elkar Begadendan, gaur arratsaldeko 6:30. Hau izan da eguneko agenda, goazen orain udalerrietako albisteei errepasoa ematera. Eta egunero bezala udalerrietako albisteekin Iruña izanen da guretzako lehenengoa. Iruñeko udalak lankidetza hitzarmen bat sinatu du Pasibaus eraikuntza plataformarekin eraikuntza eta birgaitze eraginkorrak sustatzeko. Elkarte horrek Iruñan egingo du 8. batzarra azaroaren 3 eta 4. Iruñarekin jarraituz albiste gehiago ere badauzkagu, mugikortasunaren asteari hasiera emateko bizi eskolak azoka txikia eta mugikortasunak hirien bizi kalitatean duen garrantziari buruzko hitzaldiak izanen dira. Izena eman daiteke bizikleta ibilaldi herrikoian larunbatean egitekoa izango da Gazteluko plazatik Nafarroako Unibertsitate Publikora. Bizikletak eta ordezko piezak trukatzeko azoka txiki bat, argibideak emateko karpa bat, bizi eskola bat harresietan barna eta mugikortasunak hirien bizi kalitatean duen garrantziari buruzko hitzaldi bat izanen dira ostegun eta ostiralean. Eta jarrai dezagun Iruñarekin, Alde Zaharreko mugikortasunaren inguruko hainbat ekitaldi izanen dira aste honetan bertan, mahai informatiboa, aurtailerra eta larunbatean kale ekintza bat eginen dituzte. Parte hartze prozesuaren 2. fasea da aste honetakoa. Iruñarekin jarraituz astelehenean bertan Joakin Maia Musika Eskolan izen emateko epea ireki eginen da. Urria eta ekaina bitartean, artea entzun, aditzegi datuak edota konpositore handien bidez musikaren historia ezagutzeko aukera izanen da. Baluarten gaur bertan berriz jardunaldiak izanen dira industria kulturalek eraldatzeko gaitasuna landuko dute jardunaldi hauetan, ekintza jardunaldi honek ekintza berrietako inspirazio iturri izatearen helburua dauka, eta antolatzaileak Iruñeko udala eta zein dira eta Pamplona Emprende programaren barruan dago jardunaldi jakina. Iruñeko udaleko bozeramaileen batzarrak Germán Rodríguezen monolitoan egindako erasoak gaitzetsi egin dituzte eta esan beharra dugu Iruñeko uda gobernuak argitaratutako testuarekin bat egin dutela talde guztiek. Iruña alde batera utzita jarrai dezagun Uharterekin, hementxe ere baditugu albiste gehiago, besteak beste euskarazko udalekuetako bekak zabalik dago 2016ko ekainaren 20tik irailaren 10 bitarteko D ereduko kanpaldietan egoetagatik beka eskatzeko epea. Aipatu epe hori irailaren 30ean ostiralean bukatu eginen dela. Beste beka batzuk ere badauzkagu, besteak beste helduentzako euskarazko bekak zabalik dago 2015ko irailetik 2016ko abuztura arteko epealdian egineko ikastaroetako euskarazko beka eskatzeko epea. Kasu honetan ere irailaren 30ean bukatuko da beka hau eskatzeko eguna. Uharterekin jarraitu, Zigerilekuko tabernaren kontratazioaren berri ere ematen digute udaleko web orrialdean eta bertan eskaintza aurkezteko xehetasun guztiak ematen dizkigute. Eta bestalde, Uharteen hemendik gutxira ere jaietan egonen dira, anaitasuna jaiak ospatuko dituzte irailaren 17tik 25era. Egitarau oso zabala gainera prestatu dute 2016ko jai hauetarako eta kartelari dagokionez Kiliki Totem izeneko kartelak irabazi du saria eta egilea Joana Etxebarria izan da. Eta Uharte alde batera utzita, Elortzibarra aldera joanen gara oraingoan, izan ere hemen ere diru laguntza deialdiaren berri ematen digute, D eredua ikastera joateko garraioan laguntzak eskainiko ditu
Elortzibarreko udalak, eta bestalde batetik ere duela 2 egun Julian Gaiarre Musika Eskolan lanpostu baterako azterketa egin dute. Eta bukatzeko Oltza zendearekin amaituko dugu gaurko udalerrietako albistegi hau, izan ere hementxe ere badituzte hainbat albiste, besteak beste lurreko ondasunen gaineko kontribuzioa 2016ko alegia irailaren 30 baino lehen ordaindu beharko dute, eta bestalde batetik ere hainbat gauza dituzte kultura arlotik 2016ko urria, azaroa eta abenduan gizarte zerbitzu berdintasun eta osasun arloak antolatutako egitarau zabala aurkeztu egin dute, besteak beste emakumeak izeneko zinema zikloa izango dute. Eta udalerrietako albisteak eta gero eguraldiarekin jarraituko du. Zerua tarteka hodeitsu agertu da goizean zehar Iruña eta inguruetan, eta oso hodeitsu egongo da bai arratsalde eta bai gauean ere. Goizean zaparrada txikiak bota ditzake noizbehinka eta indar gehiagorekin botako du arratsaldean. Hego-mendebaldeko haizea nagusituko da eta egunaren bigarren partean ipar-mendebaldera aldatuko da. Tenperaturan aldaketarik ez, 20 gradutako maximekin. Zerua hodeitsu Elizondo aldean ere oso hodeitsu egongo da gauean bereziki, goizean zaparrada txikiak bota ditzake noizbehinka eta arratsalderako egoera okerrera joango da. Hego-mendebaldekotik ipar-mendebaldekora aldatuko da haizea eta tenperaturan ez da aldaketarik emango 20 gradutan mantenduz eguneko maximak. Nafarroari begira, egunaren bigarren partean ezegonkortasuna areagotu egingo da. Depresioaren erdigunea gurera hurbiltzen doan heinean, ezegonkortasuna handitu egingo da, mendebaldetik hasita euritara joko du eta zaparradak mardulagoak izango dira. Giro euritsua biharko ere, euri gehien ipar partean egingo du, tenperaturak behera egingo du ere eta giroa freskatu egingo du. Beroenak 20 gradutik behera geratuko direlarik zonalde guztietan. Eta asteburuari begira larun batean, hoberako bidean, baina guztiz atertu barik. Ostiralean baino, euri gutxiago egingo du, ipar ukituko haizearen eraginpean jarraituko dugu eta apenas aldatuko da tenperatura. Eta hauxe izan da gure programaren lehenengo atala, orain elkarrizketekin goaz, ez dela Raitz? Lehen hasieran aipatu dugun moduan, gaurkoan Aitor Etxeberria etorriko da, Sare Herri plataformatik, eta ondoren ere zure elkarrizketa oso interesgarri bat izaten dugu. Hori da, Idomenin eta beste kanpaleku batzuetan egondako 3 suhiltzaile izango ditugu hemen Xaloan, eta aipatu behar ere gaurkoan Zaratak atal horretan Saretik atala izango dugula, Saretik programa. Lactural esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.
Eta gaurkoan, aipatu dugun bezala, Greziako iparraldean egondako 3 nafar suhiltzaile dauzkagu xaloan, arratsaldeon eta ongi etorriak 3 ongi etorri Jokin, Diego eta Santi. Eta konta iguzue pixka bat hasieratik hasteko, noiz joan zineten Greziara eta zein zen bertako egoera. Uste dut bakoitzak gainera baduzuela historio ezberdina, ez? Adibidez Jokin nahi baduzu zuk hasi? Bueno, nila joan nintzenen, bazegoen gauza martxan. Historia esan zen, hango egoera sortu zenean eta jendeak ikusi zuen zerbait injustua zela eta ezin zela hori onartu eta hasi zen bolondrez asko ara joaten, suhiltzaileak barne, bakoitza bere aldetik eta gure taldea sortu zutenek esan demagun, izan zen 3 suhiltzaile joan zirela handik eta zer egin dezakegu eta egore ikusten hasi ziren egurra erosten eta banatzen jendea berotzeko eta ikusten zuten sukaldaritzan aritzeko eta berotzeko erreten zituzten plastikoak, trapuzarrak eta dozer gauza eta orduan kiratz bat sortzen zen eta egurrekin hasi ziren. Egurra eramateko helburuarekin, ez? Bai, horrekin hasi zen eta gero finanziazioa behar zuten eta hasi ziren suhiltzaileei diru askatzen hau egiten ari gara eta dakiz zer, eta hortik joan zen handitzen gauza eta jende gehiago sartu zen eta beste historia asko egin ziren ere, baina hori izan zen hasiera. Zure kasuan, Diego, hala izan zen, aipatu behar dugu ere modu altruista batean joan zinetela, ezta, antolatu zinetela eta ara joan zinetela, baina zen momentutan zoazu? Ni juten naiz maiatza eta ekainaren artean, eta jarraipen bat emateko sortutako lana, eta Jokin esan duen bezala, hasi ginen egurra banatzen, itzalpe eremua sortzen, eta hango jendekin egon pixka bat, eta hor harremana jarri ginen, harremanetan katalan suhiltzaile batzukin, eta hasi ginen haiekin lanean fruitu eta barazki freskoak banatzen. Erosten merkatuetan, boltsak prestatu eta gero kanpoetan banatu. Hasi ginen Idomenin, baina maiatzaren bukaeran Idomeni desalojatu zuten eta hasi ginen lanean ondoko kanpu batzuetan. Hauek ziren BP, Jara eta Eko. Izenak dira gasolindegiko izenak. Kanpoak ziren gasolindegien ondoan eta hartzen zituzten izenak hortik. Kokatzeko, ez? Pixka. Hori da. Eta, han egon ginen, ni egon nintzen ekain arte, eta relebua moduan egon gara irailaren 15 arte, eta egon gara hilabete batzuk hor. Zure kasuan, Santi, uste dut kanpamentu ofizial deitu daiteke, ez? Hauetara pasatzerakoan hor agertu zinela, ez? Aldaketa tokatu zitzaizun. Bai, eske justu, errefuxiatok etortzen ziren Greziara eta aurkitzen zuten muga itxita, Alemania eruntze zijozen, eta orduan hasi ziren hor kokatzen ahal zuten moduan gasolindegi horietan edo Idomeni. Baina gero momentu batean Greziako gobernuak desalojatu zituen lehendabizi Idomeni eta gero beste kanpo guztiak eta eraman zituen kamioietan eta autobusetan eta hori eraman zituen denak gobernuak kudeatutako kanpu batzuetara. Kanpo hauek dira, orokorrean dira fabrika zaharrak, nabei abandonatuak eta hor sartu dituzte. Ni aigatu nintzen justu momentu hortan. Deseina zuden justu egun batzuk lehenago azken kanpo horiek eta orduan hor lana oso ongi antolatuta zegoen, ja zegoen esperientzi bat eta orduan hasi behar izan genuen pixka berriz berrantolatzen zen, ja egoera oso desberdina zen.
janaria bazuten, zen ja hori kanpo ofizialetan, ailegatzen zen janaria, eta zenbait baldintza beteten ziren, baina oso modu minimoan, ez? Janaria zen catering bat oso txarra, eta orduan, saiatu ginen berriz barazkiena antolatzen, eta hori, baldintza oinarrizkoak gutxienez garatzen edo. Baina zaiatzen hasieran kanpu ofizial horietan sartzea eta lan egitea. Toki ofizial horietan arduraduna bertako gobernua zen, Greziako gobernua? Bai, eremuak pinta da kanpo de konzentrazio bezalakoa edo holako zerbait. Gero haiek egia esan, haiek aske daude sartzeko edo ateitzeko. Baina gehienak daude iaia basamortuan, ez? Batean ezerrez dagoen leku batean hor daude. Orduan bai, atea daitezke, baina ez dute nola joan. Eta hor badaude polizi batzuk edo militar batzuk kanpoaz arduratzen direnak, segurtasunaz hori. Eta orduan, gu taldeia antolatuta bezala sortzeko, hasieran gutxienez oztopoak jartzen zizkiguten. Zerk mugitu zintuzten ara joatera? Zergatik joan zineten Greziara? Nire kasuan, telebistatik agertzen zen egunero irudi horiek, ez? Eta umeak lokatzetan, euripean, jendea hor etorkitzunik gabe, muga batean, ezer egin gabe, eta hori zen niretzako gogorra. Eta momentu batean sortzen da historia hori, eta planteatzen zara jutea zer egitea, ez? Modu batetik edo bestetik laguntzen, saiatzen behintzat, eta nire kasuan pixka bat irudiak, eta lankideen bultzada pixka bat, mugitu zitzaidan hori. Zure kasuan, Jokin? Antzekoren bat ere, ikusten zen zela egoera duin bat eta zela justua eta zerbait albadu, zerbait egin behar dut. Eta, badakigu egin duguna lan asko izan da, baina ez duela ezer konpontzen, baina, momentua pixka lehuntzen badu eta duintasun bat eman badiegu momentu den baten jendeari, zerbait lortu dugu. Horrelako zerbait ere zure kasuan, Santi? Bai, baita ere, orokorrean lotxa pixka bat zen. Batzutan ikusten ditugu egoera hauek, baina oso urrun, eta ematen du gurekin ez datozela, ez da. Baina hau da, Europan bertan da, hemen onduan, eta nola Europan suposatzen da, ezakit balore batzuk ditugula, baina etortzen da jende hau, eta baloreiek erabat ahaztuta, eta... Ikusi da ez, ezta? Eta hori Europar bezala, ezakit, oso gertu ikusten nun, erantzukizun bat badugula hor, ere bai. Oso ongi, bai. Egia esan zuen lana egin duzuean, ezta? Azkenean, zeozer jarri duzue behintzat. Oso ongi. Bestela ere, aipatu duzue maiatza aldera gutxi gora bera heltzen zaretela, maiatza apirila aldera, ezta? Egoera momentu horretan, zuk aurkitzen duzuna Santi da aldaketa hori? Ba, nire kainaren azken lagunetan nintzen. Gero nola dijoa aurrera hori? Aurrera dijoa, garatzen dijoa edo... Haien egoera? Bai, haien egoera. Poliki ONG eta gurea bezalako erakunde edo talde batzuk, poliki lan hasi dira hori lan egiten baita kanpo ofizial hauetan. Eta, gutxienez hori barazkiaren kontua, banatzea, eta hori importantea da, oso importantea da haientzat, gutxienez haien janaria prestatzea. Eta imaginatzazue, eski igual urteak emango dituzte hor, beti catering batekin, zu jaten ez duzun gauza jan behar, gutxienez haientzat oso importantea da, gutxienez hori haien janaria prestatzea. Eta horrekin jarraitu alda, eta zenbait kanpoetan eskola jarri dira, zentro zibikoak,
Orduan zenbait gauza egiten ari dira. Baina egoera dena den oso irtenbide txarra dauka. Hor daude, baina hori urte askotarako Geratu zaie denbora. bai, hor, bai, Eta geldirik. geratu dira toki baten, denbora ez daurala ez aurrera, ez atzera, paperak itxoiten, ez direla inoiz helduko, segurazko, eta hor eukiten ditugu, Europarrok, hor geratu zaitezte, eta aspertzen zaretenean bueltatuko zaretetxera. Ni uste dut horrelakoren bat izango dela historia. Baina horiek orain ez dute ezer egiteko, eta hor daude animaliak bezala, azken finean, hor sartuta kanpo horietan, eta, bueno, nire etorkizun oso txarri ikusten dut. Bueltatzea pentsatu duzue? Bai, ni pentsatu izan dut bueltatzea, baina niretzat gogorregi egiten zait harremana pertsonala jenderekin eta ja pentsatzen duen gehiago erreskate lanetara joatea. Orain aldudan edo ez. Horretarako ere antolatuta jamar zera, kanpoetan egoteko adibidez antolakuntza ez da, osea, ez duzu zerbait duintasun bat, Duintasun bat? ez, duintasuna ez nuen esan, joder, ez egite gazterea zirteten be. Zer egiteko, gauzak egiteko ahalkizun zehatz bat ez duzula behar, baina erreskatera joateko bai, perfil zehatz bat behar duzu eta ja joan antolatuta eta orduan hor sartzeko Formakuntza aldetik eta bai. Zeozer espezifikoa behar, bai, baina erreskaterako bai, hori da nahi duena eta orduan hor pizka muturra sartzen da behar. Hemengo Iruñeko suhiltzaile zarete hiruak, suhiltzaile guztiak ere ez diren joango, ez? Batzuen artean sortu zenuten elkartea edo nola izan zen hori? Bai, hasi ginen suhiltzaileok juten, baina gero uda partean hurbildu zitzaigun jende, kanpoko jendea, suhiltzaile ez den jendea. Eta, haiei esker izan da jarraipen bat iraila arte eta azken bolada honetan egia esateko bolondresak gehienak egon direnak hor bakarrik suhiltzailerik gabe eta egin dute lan ederra gainera. Gu ere bai suhiltzaileak gara, baina bolondresak bezala jun gara, osea, ez da... Bakoitzak ordaindu dugu ere bidaia, gero etxea, bazkariak, edo bakoitzak gurea ordaindu dugu guztiak. Bai, zuen gandik atera zen zerbait. Eta lortu dugun diru guztia, asko izan dela, izan da barazkiak erosteko eta egurra eta gauza hango lanak egiteko. Baina gure mantenimendua gure kabuz joan. Gure boltsillotik atera. Antzen detela nolakoa zen zuen bizitza? Lana egiteaz gain, non bizi zineten edo nolakoa zen zuen bizimodua? Hor zaudenean egia esan, lan zabiltza egun osoa, bai. Baina, baginukan etxe bat alokatuta, gure diruarekin, eta hor, txandaka hor bizinen, hor pasatzen ziren txanda guztia hor bizinen. Eta gero, hasieran, oain azken hilabete hauetan, kanpo ofizialak hiriundoan daudenez, Salónica hiriundoan daudenez, hirian bizi dira. Baina lehen bizi ginen herri txiki batean, eta herrikoekin ere bai nahiko harremana izaten genuen, zen hor bazkaltzen genuen, afaltzen genuen, eta oso polita izan zen, oso jende jatorra aurkitu genituen ere bai, greziarren artean ere bai. Kontuetan eduki behar da, greziarrak ere badutela krisi handi bat, eta ez dela herri bat oso diru aldetik eta oso gaizki dago, baina gurekin oso ondo portatu dira. Ni egon nintzen tokian, saldu eta faldu 10 euro ordaintzen gedu bakoitza, osea, eserrez. Eta gainera alde egiteko momentuan hango gizuna Josef, ian negarrez hasten zen eta zituen ardoa egiten zuen eta ardo botila bat topa gitu bakoitzari, osea, gure artean ere sortzen ziren harremanak eta
Eta ez daki, tintoreria arropa garbitzeko, poltsa hondi bat, 3 euro edo. Osea, egiten ziguten, enrollatzen ziren euren modura ere alzuten da. Bai, alde batetik ere bai, modu batetik aktibatu dugu, ere bai, aktibatu egin dugu horko ekonomia ere bai pixka bat. Zeren, claro, banatzen genituen barazkiak eta fruituak Tesalonikako merkataritzatik hartutakoak eta, bueno, gero bazkaldu, gozaldu, afaldu, arropa garbitu, kotxa lokatu, ez dakit zer, eta, bueno, hainbeste bolondresekin aktibatzen dituzu ekonomia, hango ekonomia pixkat. Hobe da orduan, anerosi eta mugitzea, mendik eramatea baino, ez? Bai, alden neurrien bai, bai zen, hori, Jokinek komentatu dena, Greziaren egoera nahiko larria da, ere bai ikusten da, bai, herrialdea dago dena hori fabrika, abandonetatuko fabrika beteta, non nahi nabe hor, guztik daudenak, eta... Gizatasuna orduan ere aurkitu duzue, ez? Grezian, bai kanpalekutan, bai Greziako jendearekin, bai, topatu dugunarekin, bai. Oso ongi, lehen ere aipatzen genuen Siriako hiria, ez? Egon gara elkarrizketa aurretik pixkat hitz egiten, eta bota nahi dugun mezua pixka bat da guri ere gertatzen altzaigula, ez? Olako egoera bat. Azkenean, historikoki oso eskuzabalak izan diren nazioak direla, ez? Lurraldeak direla, eta egoera honetan daudela, eta gure beharra nolabait ere laguntzea dela, ez? Azken finean. Hori da pixkat zabaldu nahi duzuen mezua? Bai. Azkenean, ez ondoren arazoa izan daiteke, guri gertatakiguke, eure gertatu zain bezala, osea, ez dute zer berezirik eure izateko orain kanpoan dugena. Hemen beste guda bat sortu daiteke, eta hemendik Ameriketara joan ginen ere ez, eta kanpora guda egon zenean. Euren arazoa berdina da, eure bazuten horro euren lanak, eure ikasketak, euren gauzak, eta guda murgildu dira eta alde egin behar izan dute. Lehen ere aipatzen zenuen gainera, ekonomikoki dirua zuen jendea zirela, ez da? Eta herrigaratu bat izan da Grezia. Kulturalki ere. Siria. Bai, hori harritu ninduen eta igual baita ere unkitzen zaitu gehiago zen ikusten duzu hori zu bezalako jendeaz dela eta gehienak dire familiak, ume pilo bat daude, zahar asko ere bai. Orduan hori da batez ere imaginatzea bapatean hori bizitza normala zen matela eta bapatean gerra erdian ikusten duten burua eta suntzitzen da dena, hien etxea, familiena, dena. Gero zenbait partetan gainera ISIS sartu zen eta orduan jartzen ditu lege oso gogorrak. Orduan eske iesin behar duzu, nahitan egiez, eske ezin duzu besterik egin. Eta guk egingo genuke eta hori ikustea edonori gertadakiokela gauza hori. Behar bada ere ez gara gehiagik preokupatu bere historiaz gehiago jakitera edo eta gutxiesten ditugun lurraldeak dira. Alde batetik iruditzen zaigu, guri ez zaigula gertatuko, hemen ongi gaudela, eta beraiek ere baziren aberatsak, ez? Zentzu askotan. Haiek bazuten han bere bizitza, gurea bezalakoa, bere kotxea, bere etxea, bere lana, bere ikasketak, unibertsitatea joan ziren, eskoletara, eta gu bezalakoak, ez? Eta batean, Santik esan duena, iristen da gerla bat eta ihes egin behar zara. Eta bakarrik da haiekin bizitzea aste bat, nik esango nieke politikoei edo personak beste argumentoekin ibiltzen direnak, haiekin bizitzea aste bat eta konturatzen zara jende oso ona dela, oso mankorra eta jende normala, beste religioi batekin, baina normal gu bezalakoak.
Eta behar bada ere, xok batean bezala dagoen jendea, ez? Ze bat batean ateratzen zaituzte, joan behar duzu, zure etxetik, ez da? Gerra dagoelako edo ISIS bezalako talde bat sartzen delako, ez? Eta azkenean beste aldean ere atea ixten dizute. Hori ere heltzen zera ja esperantzarekin, eta uste duzu, ja Europara heltzen gara, eta ja, zerbait hobetuko da, eta esia aurkitzen duzu, eta gertatzen zera hor eta orain zer. Uste genuen hemen gizatasun bat edo zerbait zegoela, eta lortuko genuen gure bizitza pizka bat berrantolatzen eta aurkitzen duzu ez duzula zertako aukerarik. Medioetan ere ahaztu dugu pixka bat orokorrean egoera, baina egoera antzekoa izango da orain ere, ez da? Ematen du gainera luzerako izango dela, batez ere momentu honetan Grezian dauden errefuxiatentzako arazo larriena da arazo burokratiko bat. Europar Batasunak ez dizkie baimenak ematen edo errefuxiatuen txartela, estatus edo hori ematen, eta orduan ezin dira hortik mugitu. Eta orduan hor daude, nora ezean ezin dira ez da aurrera, ez da atzea, ezin dira gerrara bueltatu, ezin dira Europara ailegatu, ez, hor daude. Hor Grezian daudenak. Baina gero badaude batzuk, ja Turkian daudena ez dakigu ja ez da ze egoeretan, eta ja gero Libanon eta beste leku batzutan. Instituzionaldetik orduan falta da borondatea batez ere, hor politikari batzuk hasten dira beldurra sartzen, hor ISISekoak etor daitezke hor, eta bertan hil ere, Mediterraneoa gurutzatzen edo arrisku batzu beti daude eta gainera oso txikiak izaten dira. Eta lehen komendatu dugun bezala, hemen egon diren azken atentatuak bertakoak egin dituzte, ez dira kanpotik etorri. Eta hemen krisi humanitario bat dago eta lagundu behar dugu. Beldurrarekin hasten bagera, etxean geratu eta atea itxi eta ez gara mugutuko. Beldurraren argumentua askotan erabiltzen dena da, ez? Eta errefuxiatuen gaian ere, ateak ez irekitzeko edo ezakitze ideiarekin, baina erabili izan da, ez? Gai honekin ere. Batzuentzako erabilgarria da olako argumentuak, baina esan dizudan bezala, konturatzen zara haiekin bizitzen duzunean, horrela hori ez dela. Jende normala, jende etorkin bat nahi dutena, eta gu bezalakoak dira. Eta terroristak direna, ez dira iristen patera batean, eta ez dira bizi kanpin denda batean ez dakitzen bat hilabete. Tortzen dira gazkinetan edo hemen bertan ditugu. Ez da, argumentu hori ez da zehatza. Eta gainera horrela tratatzen baditugu, agian terroristak bihurtzen ditugu, sortzen ditugu, ez? Hor jende normala eta hor amorratuta egoten dena, eta horrela onartzen gaituzte, arriskutsua da alde hortatik ere. Gainera, bizi duten gerra hori ez da kasualitatez agertutako gerra bat. Normalean gerra hauetan badago baita ere bertako arazoak, baina eragin handia dute munduko potentzia handienak, Estatu Batuak, Europa bera, zen azkenean denak dire interes ekonomikoak normalean, eta orduan bultzatzen dute talde bat, baina horrek talde hori hasten da gerran beste baten kontra, ordein jazai interesatzen, hori Irakeko gerran gertatu zen bezala San Huseinekin, eta hainbat gerratan. Orduan batzutan, ikusten dugu hori ez dauka zer ikusi gurekin, baina badauka zer ikusia, zen Europan oso egoera ekonomiko, munduko beste lekuekin konparatuz, nahiko egoera honean, erosoan bizi gara, baina batzutean, badauka zer ikusirik, petrolea kontrolatzeko egiten den hor, gure ardura ez bakarrik hemen daudelako eta gizalegez delako, baizik eta baita ere gure ekonomia sustatzen da puntu batean konflikto horietan. Talde moduan zuen lana bukatu dela esan daiteke? Ez. Orain ez gaudean, baina orain egin nahi duguna talde moduan da pixka bat
egoera hori salatzea eta aldugun alde guztietara joan, ondo etorri garen bezala, pixka bat gauza saltzeko eta salatzeko, egoera salatzeko. Eta edonor nahi badu ikastetxera batera joatea edo preso gaudeara joateko, hori, egoera salatzeko eta aurkezteko dango egoera. Aipatu duzu atzo lankide batzuk parlamentuan egon zirela, ez da? Piskat beraien esperientzia botatzen. Olako hitzaldiak edo ematea gustatuko litzaizuke? Beharrezkoak ez izatea, hobi izango litzateke eta gainera kostatzen zaigu, baina, bueno... Informazioa pasatzea. Informazioa behar da, isiltzen bagera, eta inork jendeak ez dekiena ez da existitzen beraz, hau altaboza edo izan behar gera, pixka bat hau jakiteko eta jakinarazteko hor dagoera hori eta... Aipatu duzu gainera lehen, ez da, barkatu. Oso importantea da instituzioak mugitzea, zen lehen mandigute datu bat eta Europan dauden errefuxiatuen artean bakarrik 0,06 onartuta izan dira Europan legalki. Osea da, entzun dugu, Espainian izan ziren, 50 etorri dira, eta eske hori lotxagarria da, ez? Orduan, gure asmoa zen ere bai, instituzioengan joan eta politikoengan joan eta bera aztertu nola hori alda daiteken eta nola zabaldu aldugu gure herrialdeare bai jendea etortzeko. Eta onartu dutena martxan jarri dezatela, gutxi bada ere, ea hori egiten duten. Sinatutako akordioak behintzat betetzea eta, legalismo horrekin buelta eman daiteken egoera injusto honetari. Eta horrek igual baita ere bultzatu behar ditugu alderdi politikoak eta instituzioak hori egiteko eta baita ere bozkatzen dugunean baita ere importantzia eman gauzea jakiteko nori ematen dugun botoa edo alderdi eskatzeko, ze irten bide ematen duzue hontarako. Ze asuntu hau legearen gainetik egon beharko zen, ez? Eta badirudi legeek oztopatzen dutela lagundu baino gehiago. Eta ahaztuta dago, Grezian dagoenez, marroia Greziako gobernuak dauka eta egiten du alduena, gutxi da, baina alduena egiten du. Baina beste herrialdea izaten du, hor Greziak dago, jazta. Kontutan eduki behar dugu ere, batez ere ari galerela Siriaterrez hitz egiten, baina toki askotakoak daude. Hemen Espainian ere Melillati pasatzen direnak egunero ditugu, eta ez da horietaz entzuten. Eta egoten dira pakistanearrak, kurdoak eta toki askotakoak daude. Orain momentu honetan siriarrak gehien mugitzen ari direnak euren arazoengatik, baina jende asko gehiago beste toki batzutakoak ere badaude. Lehen aipatzen zenuen, Diego, garrantzitsua dela beraientzat ere informazioa ekartzea, ez? Nahi dutela jakitea nola dauden eta askotan bidean gartzen delako. Oso importantea da haiei buruz hitz egitea. Eta argazkiak ateratzea eta erakustea eta jendea kontzientzia pixka bat mugitzea. Haientzako hori zen eskatzen gintuena eta orain gure lana argi eta garbi daukagu hori dela, ez? Justo telebistara etortzea edo irratira edo parlamentura edo ikastetxera eta kontatzea bizitako guztia, ez? Eta errealitatea pixka kontatzea, azken finean jendeari heltzen zaionari da edabidetatik eta telebistatik eta ez dakite zehazki errealitatea zein den, ez? Eta gure lan hau da oraindik kontatzea eta kontzientziak mugitzea aldugun neurrian, ez? Honen harira ere aipatuko dugu blog bat sortu duzuela, ezta? Badu izenik? Da ONG Bomberos de Navarra. ONG Bomberos de Navarra. Blogspot.com. Helpna jartzen dut agertzen dela ere. Bai, Helpna da, hasieran hasi ginen, gure kabuz joaten, gero antolatu ginen, hilabetek pasa dela,
taldea antolatutako bat bezala, eta izena da HELP, laguntza inglesez, HELP Nafarroa. Hori sartuta edo ONG, Bomberos de Navarra, aurkituko ditugu zuen historioa, anekdota pila bat edukiko dituzuelako, seguru? Oso interesgarria da, bai. Oso ongi. Hemendik gonbidatzen dugu mundu guztia, pixkat hori gutxienez goitikola, pixkat irakurtzera. Oso ongi, mila esker Hirukote, gurekin egoteagatik. Zuei. Eta egin duzuen lan guztiagatik, espero dugu aurrerantzean ere langile jarraitzea eta ekarri duzuen sentimendu horrekin, ez? Eskerrik asko. Mila esker. Zure. Mila 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Eta gaurkoan sareko kide batekin egoteko aukera izanen dugu, Aitor Etxeberria, arratsaldean eta ongi etorri xaloa telebistara. Kaixo, ez da lehenengo aldia, ez da? Ja, bigarren aldiz. Bigarrena. Oso ongi, kanpaina berri batekin zatozte, salatzen dut izenekoa, zertan datza kanpaina hori, noiz hasi zarete eta zergatik. Salatzen dut da kanpaina bat oraintxe bertan atera duguna, eta kanpaina honekin egin nahi duguna da giza eskubidean urraketa ahalbidetzen duten salbuespen legeen horien kontrako kanpaina bat da. Ez hor barruan sartzen da dispertsioa, larriki gaixo dauden presoen egoera, sartzen dira ere 70 urte gorako pertsonen egoera, kalean egon beharko liraketela. Gero ere zigorren batuketa, nola badaude preso batzuk, uste dut oraintxe bertan 7 direla egoera hauetan daudenak, bete dutena beraien zigorra Frantzian eta berriro arrazoi berdinagatik betetzen dute Espainian, betetzen nahi dute Espainian. Orduan, guk salatzen dugu guzti hau eta gure kanpaina hori da, izango litzateke aterki bat, non giza eskubideen urraketa guzti hauek gertatzen diren egoera horien kontra egiten dugu, ez? Guk nahi dugu hau txertatu, herriek egiten duten dinamiketan, irudia salatzen dut, irudia egotea, beti salatzen dut bai hor, bai edozein jai egunetan, edozein tokitan, errebendikazio hori egitea. Guk ez dugu ezer berezirik errebendikatzen. Gu giza eskubideen bermatzea errebendikatzen dugu, eta ez dut uste inor horren kontra egon daitekenik, ez? Baizik eta alde. Eta da, aktibazio kanpaina bat, bai instituzio, bai alderdi politiko, bai gizarte zibilari, enfokatua dagona, eta bueno, epe ibilbide bat izango duena, baina hori izango dela transversala, ez da kanpaina zehatz bat horrekin, da behaz bat salatzailea dena, salatzen dut, zein dinamiketan egongo dela, hori izango zen, ikur bat dela esan dezakegu. Eta nola parte hartu daiteke kanpaina honen barruan? Esan dudan bezala, kanpaina honetan, herrietan egiten diren mobilizazioetan, salatzen dute irudia ateratzea, izango litzateke modu bat, beste bat, ez dakit, okurretzen zaite futbol zelaia partido batean,
ez, ateratzea ikurrak, edozein tokitan, eta hori, zabaltzea gure ikurra horretan gabiltza. Ikustaraztea, ez? Bai, ikustaraztea, hori da. Gu beti sare herritarrak beti errespetatzen ditu bere funtzionamendua da horizontala eta herrietako dinamikak, bakoitza badauka bere dinamika. Baina bai ikusten genuen beharrezkoa, olako irudi bat, zein hartzen dituen dinamika guztia barruan, ez? Irudi orokor bat. Aipatu duzun moduan, sare herritarrok osatzen duzuen plataforma bat zarete, kanpaina hau ere bideratu nahi duzue gizarteko sektore desberdinetara eta arlo desberdinetara? Bai, azkenean sare herritarrean parte hartzen dugunok, esan bezala eta horretan behin eta berriro esango dugu jendeak ulertu arte, tokia dauka mundu guztiak, ez? Mundu guztiak giza eskubideen alde dagoena. Dagoen fokatua mundu guztia parte hartzera eta elkarri laguntzera. Guk ez dugu uste sare herritarra presoen eskubideen aldeko gauza bat denik bakarrik. Azkenean, gizarte batean giza eskubideak bermatzen ez direnean, gizarte hori toksikoa da, edo kutsatua dago, edo ez da sanoa, ez? Badago hor zerbait ez dena normala, giza eskubideak ez dira bermatzen, ez da gondo. Orduan ikusten dugu hori guztiei zuzendutako dinamika bat dela, ez? Beraz, giza eskubideak errespetatzearena ez da soilik euskal presoei dagokien zer baizik eta beste arlo batzuetan ere gertatzen diren guzti horiek ere defendatzen dituzuela. Gu zentratua gaude hemengo gatazkaren ondorioetan, ez, konponbidearen bidean presoen egoeran. Sare herritarra giza eskubideen aldeko mugimendu bat da, horretan zentratua dagoena. Gu nahi duguna da gizarte osasuntsu bat, non ez diren horrelako egoera gertatzen. Gaur egungo euskal presoen egoerari dagokionez, zonelako balorazioa egiten duzue? Balorazio joan den urteko berdina, horrekan berdina, eta hori negatiboa da. Gauzak aldatu. Hori negatiboa da, zatik ez da aldatzen, eta hori, gu hemen kanpoan gaude orain hemen hitz egiten, gure preokupazioa gure izan dezakegu ez, baina gu ez gara, edo nire kasuan gutxinez, nire naiz familiar bat, ez dut bizitzen ari egunero joan behar izaten horrek bisitatzera ezakire Badajozera, ez daukate senidea gaixo Gartzelan eta urruti, ez? Gaur egun gora oso larria da, baina gainera ari da denboran ari da luzatzen, eta orduan da okerragoa zati dago sufrimendua, daude umeen sufrimendua, zeintzuk asteburutan emar dira beraien gurasoak ikustera, kanpora, eta ez dute ulertzen gauza asko, zergatik dagoen urrutian, zergatik ezin duen bere lagunekin egon beste aktibitate batzuetan parte hartzen, gauza asko. Eta orduan, egoera zein da, ez da mugimendurik egon, baina okerrago da, zergatik daude pertsonen sufrimendua ez da izan beste koska jarri behar dugu, ez? Beste urte bat sufrimendu. Orain daukagun egoera politiko desegonkorra hau jakin da, honek ere areagotzen du pixkat gehiago egoera larri hori? Bai. Ez jakintasun hori? Noski, horre gelditzen du dena. Azkenean alderdi politikoak enfokatu daude hauteskundetara, ere gobernua sortuta ez badago, ez dago eratua gobernua. Orduan, dena agenda guztia gelditu egiten du eta hori oso txarra da. Zatik hasteko benetako mugimenduak egiten eta egoten, ikusi gobernua sortu behar da. Noizbait, baina, hori ja eskapatzen zait hori niri da. Esan dezakegu pixkat espetxe politika guztiz gobernu politikaren menpe dagoela? Nik horretan ere ez dut hola esan nahi, baina argi dago lotura bat duela, ez, edo nire ustez hori pisu handia duela, ez? Nik esate dut pertsonaki, pisu handia duela, eta argi dago lotuta dagoela, gobernuan dependetze alderdi politiko dagoen, segurenik aldatu dezake asko egoera honek. Horretaz gain ere, badakigu sarez gain ata bezalako mugimendu batek ere, euskal presoen
eskubideak defendatzen dituela, zer uste duzue mugimendu desberdinen inguruan? Bueno, nik beraien aldarrikapena dituzte, nik ez daukate horre zertan sartzerik. Beraiek nik dakidanez edo nik ulertzen dudanez identitate politikoa dute, beraien eskaera dituzte. Gu zentratua gaude, gu beste gauza bat gara, nik uste dut, eta nik horrela sentitzen dut. Eta nik ez daukat sentsazioa bat ala bestea, nik uste beraien direla gauza bat, eta gu zentratua gaude giza eskubideetan eta gure organigraman, organigrama horizontala gure jendean artean ideologia ezberdinetako jende asko dago. Orduan, galdera hau batek baino gehiago egin dit, ez? Eta amnistian aldeko mugimendua zer, eta da beraien ibilbidea, beraiek jakingo dute zeite duten, gu beste gauza batean gaude, beste ibilbide batean, eta hori. Zer ezberdintasun dituzue? Hori, esan dudan bezala, guk ez dakagu ideologia politiko bat determinatua, eta gu gara ikuspuntu ezberdina daukaten pertsonak, gizarte osoa representatzen duena, da giza eskubideetan zentratua, eta hori izango zen ustez ezberdintasun handiena. Baina, nik nire gogo eta pertsonala. Deialdiei begira, lehen aipatu jazun moduan ere, baituzte mobilizazioak, ez? Bai, urriak 15 egingo dugu mobilizazio orokorra Donostin, Bulebarretik, arratsaldeko 5etan egingo dugu. Eta, hor, larriki gaixo dauden presoen egoeraren ingurukoa da, beraien askapena, beraien egoera aldatu beharra dago, ez? Larriki gaixo dagoen preso batek ezin du behar dituen tratamendua jaso edo ezin du gartzela batean badajo zen jaso hori, ez? Adibidez, minbizia duen pertsona batek behar du beste inguru bat. Agian, gartzelan egon beharrean, egon behar da beste modu batez, bere etxean, ezakitzen moduz, nik horri ez nahi sartzen, baina giza eskubideen kontra doa jasate duten egoera, eta nik dakidala 10 preso daude larriki gaixo, eta jasangaitza da beraientzat eta beraien familientzat. Eta orduan deia egitea Euskal Herri osoari, hurrengo urriak 15 egingo mobilizazioari, eta kolore guztietako pertsonak elkartzea, ez? Esatea, gu hemen gizarte osatzen dugun pertsona oro, gu defendatzen ditugu giza eskubideak, eta nahikoa da, ez? Gaixorik dauden presoan, mesedez, lehenbailean etortzea. Esan beharra dugu, Euskal presoen kasuan, beraiek direla Estatu Espainiar osoan horrelako egoera bat jasaten duten bakarrak. Esan nahi dute, salbuespen egoera hau besteek ez dute pairatzen. Argi dago, Kadizen, lapurketa bat egiteagatik atxilotzen duten norbait, edo berdin zait, edo beste norbait hiltzeagatik betetzen du bere zigorran, eta dispertsioak egiten duen bakarra da mina ematea, ez dauka inongo funtziorik, eta nik uste dute, eta hori hona da, aldaketa hori dana guztientzat, zeatik ezin daiteke renkor, ez daina esaten olako sustatu nahi bada, gizarte osasuntsu bat, eta benetan beste balore batzukin, olako egoerak ezin dira jasan, ezin dira egon. Sareren barruan baduzue itxaropena egoera hau aldatzeko aukeraren bat egonen dela? Bai, bestela pertsanaia jitsita izango genuke, ikusten dugu, eta nire pertsonalki bizitzen ari duena komentatzen du, da Nafarroan hori ikuspegi ezberdineko jendeak bere gogoa ikusi du parte hartzeko, hau aldatzeko, ikusten du ez daukala inongo logikarik. Agian duela 5 urte, ez? Ez zena alde honetan egongo, ez? Edo honen alde egongo, orain badago. Eta egin behar duguna da batu eta guzti hau ondo koordinatu presio hori egiteko, ez? Eta itxaropena bai, eta handia. Nafarroa batez gehien kontrolatzen duela ni Nafarrokoa da, eta oso pozik nago. Ikusten dute jendea gogoekin parte hartzeko eta aurrera egiteko. Euskal Herri mailako plataforma zarete, zuei igual Nafarroan gehiago egotea tokatu zaizue, zer duzu orain esku artean?
Nafarroan, bai, orain bukaran esan duan bezala gu, ari gara egiten aktibazioa Nafarroan, ez? Giza eskubideak hartuta, nahi dugu sare herritarra hastea herri ezberdinetan. Ari gara alderdi politiko eta sindikatu ezberdinekin honen inguruan hitz egiten da lana egin nahian. Zergatik nahi dugu benetan sare herritarren irudia norbait ikusten duenean ikustea pertsona talde bat zein dagoen giza eskubideen alde eta ez ikusteko sektore konkretu bat gizartekoa. Eta horretan gabiltza, eta hori egon nahi duena gure txalupa, gure itsasontzi transatlantiko honetara, dauka ateak irekita dauzka eta ongitorria izango. Jende ezberdinarekin hitz egiten ari zaretela komentatu diezu zer euskarrera egin dizuete? Ongi, harrera hona izango da, izaten da, orokorrean gero ze konpromezu hartu nahi edo aldituzten, hori beraien alderdien gauza dira batzutan, beste batzutan pertsonalak dira. Bueno, harrerak ona dira, beste batzuk oraindik harrera ez digute egin nahi, baina guk hor jarraitu behar dugu ate joka, eta igual sarekideak hori ezberdina diren heinean, igual niri ez, baina igual beste sarekide bati bere perfilagatik igual ate irekitzen diote ez. Eguneroko lana, poliki. Beraz ikusten duzu alde horretatik egoera aldatu zuala, ez? Bai, nik ikusten duana da, nahiz eta emaitzetan ez den ikusten, ez egoera ez aldatu, realitatea bai. Nik Nafarroan garrantzia handia du. Azkenean alderdi politikoek erabaki bat hartzeko hausnarketa gizarte zibilarena egiten da, ez? Eta bat batean ez da berdina nire bikoteak zerbait eskatzea edo eskatzea ez ezagun batek. Osea, bueno, jartzagatik ereduan, ez? Orduan, bai, aldatzen ari pila bat, sare herritarran parte hartzen duen jendearen perfila oso ezberdina da, eta horrek ahalbidetzen du iristea jende ezberdinera, eta hori oso nahaz, batzuk izan ordez, lortu ezakezu gizarte osoa horren alde egotea. Oso, ongi Aitor. Mila esker, Xala telebistan izateatik, ongi izan, eta nahi duzunean gonbidatuta. Eskerrik asko, hartzen dut. Mila esker. Eta zuei ere, saretik saioarekin utziko zaituztegu oraingoan, arratsalde ona pasa eta bihar arte. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Lacturales Nea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak.
50 urte Iruñako Alde Zaharrean, bodegon sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz.
good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah.
Saio hau, Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez, ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Lactu yogurta. Orain, Lacturale laktosa gabe ere. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948 303 303 telefono zenbakian.